gusto zabiltza amaskoren galdera, batez ere goizaldera, esplikatuko ditugu bertso hauen arabera. Ai, txantxa! Guari! Bikoteen ordena ondorengo hau da. Lehendabizi, Eider Garro eta Araitz Elizalde, Hernanikok dia eta 15 urte dituzte. Bigarren bikotea, Enaitz Alberdi Azpeitikoa, 13 urtekoa, eta Araitz Etxaniz Azkoitiarra 15 urtekoa dia. Hirugarren bikotea, Irati Artzeluz Lazkaokoa 14 urtekin, eta Mirari Plazaola Arrasatekoa 15 urtekoa. Laugarren bikotea Hernanitik dator, Janire Segurola 14 urtekin eta Elaia Diaz 15 urte. Bosgarrenak Julen Labaka Errezilkoa 16 urtekoa eta Garazi Larrañaga Azpeitikoa 15 urtekoa diteu. Eta amaitzeko seigarren bikotea Leire Uranga 16 urtekoa eta Nerea Lopetegi 17 urtekoa. Zestoatik dator ondorengo bikote hau. Sarritan zenbait kastigu, mutilan eska ederrak, denoi gustatzen zaizkigu, sarritan zenbait kastigu, onena nahi dugu baina hori zer dan ez dakigu.